hasiera emateko Aitor Aranguren Errasti eta Miriam Arrillaga Beloki kirolari apartak. Orain txalo beroan. Aitor Aranguren Errasti eta Miriam Arrillaga Beloki. Naizunean, botella iriki eta lehen txotxa zuen kontu. Kasualidadia bi aginatar Usurbilko sagardo egunai hasiera ematen. Txalo beroan. Beraz orduan, irikitzat jodezakegu aurtengo sagardeguna. Hitz batzuk esan nahi dituzue, o ez? Vale. Eskuekin saluda. Eskerrik asko afaria. Irikitzea dago beraz 2024ko Usurbilko 51. sagardeguna hasi lanean, neska mutilak.